Jontena Real Unioneko atezain irundarra, e, irugarren urtez aurten e, Real Unionen, realak utzita, baina, bueno, nolabait etxean, ez? Bai, irugarren urte eta gustora. E, hemen hasi zidien, txiki-txikitan e, Real Unionen, baina txikitan joaten egin baita ere, infantiletan edo realera, han egin zenuten urte batzuk eta, ba, bueno, asko ikasiko zenuen esperientzia horretan, ez? Eh? Bai, realen azkenen asko ikasi eta, bueno, orain nago momentu baten ikasten ari nagoela ebai, eta, eta gustora, gustora. Hemen eukituzu atezain honak, ondoan, lehen urtean txusta, aurrekoan otermin atezain historikoa unionen, eta horien gandik ere ba, ikasiko zenuen, ez? Eh? Bai, beti ikastea dene, denetatik, eta portero... Portoreus berdinetatik ikasten eta eta naiz ikasten eta aurten ebai otainoekin ba, gauza berri ekartzen ditu berak eta beratatik ebai zoz erartzen dut. E, iaz, etzunen aukera ondirik auki, etzunen asko jokatu, baina aurten erabaki duzu ala ere gelditzea, zergatik. Ba, bueno, e, ba, lehenko urtean ez nuen asko jolaztu, baina bueno, guztora honintzen hemen, eta proiektua polita esan, aurten aurten inbertsuten proiektua polita, eta, eta bueno, gustora. Azkenen jakin nun txurtza junbarsala, junbar eta bueno, bero haki genuen honea tortzea. Ez usteko bat izan da, edo, bueno, bat ziruden e, jarraituko zuela, bueno, e, realaren ere bakiz, hasier santana dago, eta zuentzat ere harritzeko ez ustekoa, pixka bat. Bueno, ni es marde ya da la blauar norte o la así de Santana aquí ta ta bueno, gusto ta ta bueno, bai ondo ginian ta ta bueno. Dana hobetzeko baldima da, baina ba, ba gustora. Zuk ezagutzen duzu Lena Santana eta ze esango zenuka eskualdatu da zurekerekiko, ba bueno, internetzeko modua, bere planteamendua edo antzekoa da. Bueno, koitza, eh, modu, eh? Modu ditu, ta, bain, bueno, eh, bakoitza, eh, entrenatzeko eh, modu, ezberdina ditu, baina, bueno, eh, gu berdina egiten, eta ondo, gustora ikasten. Momentuz, eh, bete duzu lehenengo hilabetea ligan, galdu gabe, kopan bai, baina ligan galdu gabe, hori bai garaipen bakarra, orduan emaitzekin pozik edo nahiko zenukete gehiago bueno, e, eh, zaila izan dut, eta, bueno, eh, ona, ona da beti puntuak ateatzea, eta biratzen badi badeu e, eh, pasaden urtea, eta aurrekoa, eh, bai, e, eh, puntu gutzi genuen. Eta, bueno, eh, sumatzea da, dana ona da. Nola ikusi zu taldea, ta oraindik goiz da, orduan asko egongo da hobetzeko eta zertan uste duzu hobetu behar duzuela igual. Bueno, ni usted eh, ondo ari garela, eta, eta, bueno, segin behar duela. Segin eta entratzen, jolasten eta da, da, dugu da. Ba, Lasai. Bi urte hon eukiditu ze aurrekoak, e, taldea gainera ba oso antzekoa edo jokalari gehienek denbora dara elkarrekin, eta horrek laguntzen du ez? Bai, bai, asko zautzen e, gara elkar, eta etorri denak e, bai ondo akoplatu dira, bueno, e, ambizio, ambiziokin gaude. Ikusten duzu taldea ba, play-offeko lehi horretan egoteko gai, irugarren urte zeidan? Bai, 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 gu, gu objetiua hori da eta saietuko gara. Ja. Osando, ba, Vale, eskerioan. Vale,